Entzuten zabiltzaten hotxak ezaguna dira, makinak, motozerrak, askotan lotu izan ditugu lan oso traketxetara, oso bortitzetara, matarrasetan edo arraseko mosketatan erabiltzen diren makina berdina dira, baina helburua eta emaitza guztiz ezberdinak izan dira lan honetan. Aurretik aipatu bezala, legazpen gaude. Hemen zabaltzen diren mendiko aritzeko sailbitan burutu dira lanak. Orain 2 urte egindako hautaketa eta seinalamendu lanen ondoren mozteko eta guztiak eta abiatzeko garaia iritsi da. Lan hauek nola burutzen diren oso garrantzitsua da. Aristi Atlantiarretan eta beste basoetan lurra oso garrantzitsua da, babestu beharreko elementu garrantzitsuena, segurazki. Konpaktazioak, higadurak, mantilo edo gainazaleko lurraren galerak, edo elementu organikoen galerak, edo inkluso bizitza galerak asko baldintzatzen dute aristien etorkizuna edo ekosistema osoaren etorkizuna. Ez egunetan egiten diren lanak adibidez. Beraz, lan hauek nola burutzen diren ere oso garrantzitsua izango da, ondoren izango den aristi horren etorkizunerako. Basogintza irregularrak eta batez ere transformazioan sartuko diren basoietan egingo diren ekintzak, edo egiten ditugun ekintzak, berreskurapen ekologiko baten logikari jarraitzen diote. Bere horretan, aristi hau, edo pagadi bat, edo beste hemengo espeziez osatutako baso bat, izan ziteken ere baso erregular bat, edo aniztasun gutxiko baso bat. Ohiko basogintzan kateatuta dagoen beste baso horietako bat. Guk, tantaitik eta errezetik sinesten dugu basogintza beste modu batera egin daitekela. Horretarako transformazioa edo eraldaketa fase baten sartu behar gara, eta eraldaketa hori, esan bezala, berreskurapen ekologikoan kokatzen dugu. Bilatu nahi ditugu, bioaniztasuna sustatzen dituzten elementuak edo prozesuak. Sustatu nahi dugu espezie askoz, edo espezie anitzez osatutako basoak. Eta batez ere sustatu nahi dugu gutxi-gutxinaka, zura behintzat, koizten dituzten basoak. Honek zer esan nahi du? Orain sartu garen bezala, hemendik urte batzutara, 5, 7, baso bakoitza, zuhaitz bakoitza azten den neurrian, itzuliko garela bertara. Berrirore prozesu bera errepikatuz. Hau da, seinalamendu bat burutuko dugu, neurtu egingo ditugu moztu behar diren zuhaitzak, salmenta burutuko da, eta ondoren lanak planifikatuko ditugu. Beti, helburu berdinarekin. Baso ekosistema hau hobetzen joatea, konplexutasuna irabazten joatea, eta ondorengo belaunaldiek ere, aristi atlantiarrez ere, disfruta dezaten. Urra mozterako orduan, lan desberdinek bere metodologia propioa daramate. Lehen urratsa, behin ustiak eta azten dela, zerra, edo motozerra eskuan daramaten langileek hartzen dute. Mosketa burutzerakoan, askotan seinalamentuak berak esaten die nora bota dituzten zuhaitzoiek, beste askotan esperientzia bera da, eta seinalamentuan erabaki baldin badira, zuhaitz batzuk bertan geratu behar dira, hau da etorkizuneko oinak direla, ero biodibertsitate balio altua dutela, horiek babestu egingo dute. Ondoren, baldintzen arabera, mendiaren baldintzen arabera, hau da, bai herripak, bai pista sarea eta abar kontutan hartuta, prestatu egiten da materiala ateratzeko. Trontzatuta batzutan, trontzatu gabe, hau da enborrosoa, zura bilakatuko den enborrosoa osorik ateraz. Basogintza irregularrean, ohikoa da, sakabideak edo gazteleraz via de saka permanente esaten zaion hori diseinatzea. Hau zer da, mendian zehar, aldiro, pista nagusietatik, kanpora, zabaltzen diren pista batzuk diseinatzen dira. Denboran, fijo mantentzen diren pistak dira, baina soilik lanak burutzerakoan erabiliko direnak. Honekin,
zer lortzen da? Beti inpaktua, makinen inpaktua leku baten soilik fokalizatzea. Gainontzeko basoa mantenduz eta batez ere lurzorua babestu. Kasu honetan, ustiatu diren mendien baldintzak kontutan hartuta, herripa handiak ditugu, baina aldi berean pista sare oso handi bat dugu. Eta horrek beste teknika bat bideratzea ahalbidetzen dugu. Teknika hau, traktore forestal bat edo arrastradora berezi bat ibilita, kableatu egiten dugu pista nagusira. Hau da, makina hori pistan ibiltzen da soilik, eta kable bitartez pistara ekartzen ditugu material horiek. Honek abilezia berezia behar du, ze arrastratzerako orduan, zutik dauden beste zuaitzei kalteak eragin eltzaizkie, eta hortarako du ere traktore honek pluma edo grua berezi hori. Grua horren bitartez, pistara etortzerakoan, egurra mugitu eta ondo kokatzen dugu pistan bertan, pista kontran dauden zuaitzak ez kaltetzeko. Teknika honen bitartez, oso fin egin daiteke lan, hemen ikusi daiteken bezala. Egurra nola moztu eta ze neurritan zerraren beharren arabera izaten da. Ohikoena punta finean edo punta estuenean helburuzko diametroa jartzea da eta hortik aurrera aprobetxatu alden luzeran moztea. Izan 4 metro, izan 5, izan 2. Behin trontzatuta, menditik ateratzeko unea heltzen da. Horretako autokargadore izeneko beste traktore bat ibiltzen da. Eta honen bitartez, eta hau soilik pistetan erabiliaz, egurra saka puntuetara, ero apeadero gaztelera esatzen zaion leku horretara, gerturatzen da, ondoren kamioi bitartez helburuko zerrategira eramateko.